Kaixo, oiana naiz, pipermin bat eta belaki bat naiz, edo hori diote nire gurasoek. Horregatik, eskola kirola gustatzen zait. Hemen den-denok denetarik egiten dugu, eta hori divertigarria da. Gaur surfa, bihar saskibaloia, atletismoa beste egun batean. Garrantzitsuena parte hartzea, saiatzea eta ondo pasatzea dela ikasten dugu. Eta baita ere talde bat garela. Nire kirol gogokoena? Eskola kirola. 25 urte pertsonak ez hitzen.